Beste urte batez, Getxo Arranoaren egutegiko hitzordu garrantzitsuenetako baten agertoki izango da. Kirola, tradizioa, itsasoa eta elkarbizitza uztartuko dituen jardunaldia izango da. Eta berriro ere, Getxo Arraunaren erreferente bihurtuko da. Herritar guztiak gonbidatu nahi ditut gurekin batera, egun horretaz gozatzera. Getxorentzat ospakizun honek esan nahi berezia du. Jose Antonio Agirre gure herriko alkatea izan zen, lehen Eusko Jaurlaritzako lehendakaria izan aurretik. Hemen hasi zen herriaren aldeko zerbitzu publikoarekiko bere konpromisoa. Bandera honek 2 hamarkada baina gehiago daramatza gure herriaren memorian bizirik mantentzen. Eta aurten, lehen Eusko Jaurlaritzaren 80. urteurreneko egitarauan txertatzeak are gehiago indartzen du, Getxoren eta gure historiako funtsezko figura baten arteko lotura. Utzidazue gainera gogoeta pertsonal labur bat egiten, Jose Antonio Agirreren iloba naizen aldetik. Zaila egiten zait, omenaldi honek eragiten didan emozioa hitzez azaltzea. Baina batez ere, Getxoko alkate gisa, harro sentitzen naiz gure herriak haren memoria errespetuz eta erakunde ikuspegitik bizirik mantentzen duelako. Eta ahalegin partekatua, komunitatearekiko konpromisoa eta talde lana bezain garrantzitsuak diren balioak islatzen dituen kirol baten bidez egiten dituelako.